Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Gaurkoan izugarrizko bideo berezia daukagu. Gure talde zoragarria handituko duten pertsonai berriak ezagutuko ditugu. Prest zaudete? Hagoazen. Hasteko Sarako zar daukagu. Kaixo, ni Sara naiz, Sara Kozar, 53 urte dauzket eta aktorea naiz. Duela 23 urte edo hasi nintzen ETVn lanean, lehenengo aldiz, Goenkalen, 20 urte nituela, eta orduan zorionez, bai telebistan eta bai antzerkian eta bai zineman lan dexentin. Goazenen ni Leire izango naiz. Leire izango da Goazeneko zuzendaria aurtengoa, ez zehazki, baina enteratuko zarete zergatik. Nahiko tipa zorrotza da eta momentu batzutan borde xamarra, baina gero danak buelta hartuko du. Nire helburua hemen Goazenen beti bezala da nire lana ondo egitea, hori da nahi dudana, hau ofizio bat da, beste edozein ofizio bezala, eta hemen dago nire ofizio egiteko eta ondo egiteko. Hori da nire helburu handiena. Baina gero ere, hortaz aparte, ondo pasatzeko aukera badut eta lantalde derrontan disfrutatzeko aukera badut, asko zabetu eta ziur nago lortuko dudala, ze momentuz oso gustoren nago lantaldean. Agur, ondo izan eta laizter ikusiko dugu elkar. Aio? Zer iruditu zaizue? Interesgarria, ezta? Orain datorren pertsonaia, niretzat berezia da, ze harreman berezia daukagu ikusiko duzue, baina aurrera Ander Murillo. Kaixo, nire izena Ander Murillo da, 23 urte ditut eta oinatiarra naiz, eta nire egunerokoan nire izena naiz, baina aldi berean Potx eta Lotx paiazoekin antzesten dut Euskal Herri osoan zehar. Nire pertsonaia Manix izango da, Gontzalen anai txikia, eta udalekutara etorriko da berarekin eta bertan maitemindu egingo da. Eta arazotxoak izango ditu, eta agian batzutan kosta egingo da bera ulertzea, baina esfortzu bat egin beharko dugu bera ulertzeko, zerbaitengatik egiten dituelako gauzak, edo ez. Goazenen parte hartzea erabaki dut, alde batetik esperientzia nolakoa den ikustea nahi dudalako, eta pertsona hauek ezagutu ditut eta oso pozik nago. Eta beste alde batetik eman didaten pertsonaiak joku asko ematen duenez, reto bat bezala hartu dut eta nik uste polita izango dela. Hauxe naiz ni, espero dut gehiago ezagutu izana, eta laster ikusiko dugu elkar, agur bat, eta laster arte. Ikusiko zenuten zehar eman dugun ez da nahiak gara, ea zer gertatzen den Goazenen. Datorrena Irati Marin. Kaixo, Irati Marin naiz, 23 urte ditut eta Tolosakoa naiz. 4 urtez Madriden interpretazioa ikasi dut eta asko gustatzen zait idaztea, bereziki gidoiak. Aurten Goazenen Izar izango naiz, Basakabiko ikasle berria, eta berak txikitatikan musika ikasi duen arren, dijoago biziz gehiago ikasteko, dantza egiteko eta batez ere abesteaz ez gelditzeko. Nire helburu aurten Goazenen batez ere da momentu bakoitza bizitzea eta inoiz izan ez deten aukera hau euneko eunen bizitzea. Agur, laizter arte! Gustatu zaizue? Orain nire herri ondoan bizi den batena, Julen Taboada. Iepa, kaixo, Julen Taboada naiz, 19 urte ditut eta Zarozkoa naiz. Surfa ez dut praktikatzen, maspa ere, ikaste goizetan diseinu industriala eta arratsaldetan taen nago, Donostian, antzerki eskola bat da. Eta hori, nitaz gehiago jakiteko kirola asko gustatzen zait eta besterik ez, jatea ere asko gustatzen zait. Ez zuete ikusi ni Joritz pertsonaia izango naiz aurten Goazen 11an, eta esan nuen, baina tximeleta asko egongo dira. Nire helburua aurten Goazenen ikastea da batez ere, eta gero ere lagunak egitea, jendearekin erlazioak egitea eta honen bidez beste proiektu batzutara aspiratzea, baina orain bakarrik burua Goazenen dakat. Gaurkoz informazio nahikoa bildu duzue eta ikusiko dugu elkar beste batean. Hori izan da dena eta eskerrik asko lagunok, musu beroak. Agur, agur, agur! Hau ere pertsona interesgarria ez da, orain datorrena, Garazi Urkola. Kaixo, Garazi Urkola naiz, Bilagunakoa naiz, eta ikasi dut arte dramatikoa eta hartu dut parte hainbat proiektutan, Akelarre bezala. Ere pertsonaia Oiane da, oso neska laia eta biztia, lagunak egiteko gogoz etorri da, baina behai gehien gustatzen zaiona da sukaldatzea, eta saiatuko da sukaldatzen adon modon.
eta esperientzia honekin nahi detena da, esperientzia aprobetxatu, ondo pasa eta asko ikasi, eta batez ere ahalik eta beren egin lan, gero zueke baita, super ondo pasatzeko dena ikusten. Agur! Bueno, ziur nago asko gustatu zaizuela hau ere. Eta amaitzeko azkenengo pertsonaia, Adriana Sánchez. Kaixo, ni Adriana Sánchez deitzen naiz, 17 urte ditut eta Donostin bizi naiz, eta duela gutxi bigarren batxilergoa bukatu dut, eta goazeneko denboraldi honetan Alaia aurkeztuko dut. Alaia neska nahiko zaila da, baina denborarekin ikusiko duzue oso maitekorra dela, eta espero dut Alaia ulertzen saiatzea, eta goazeneko denboraldi honetan espero dut oso ondo pasatzea eta pilo bat ikastea. Espero dut Alaia pertsonaia bezala oso gustokoa izana eta laster arte. Muxo handia. Bueno, hauetxek izan dira pertsonaia guztiak, ze gogoak dituzu denboraldi berria ikusteko, ez da? Normala, nik ere bai. Bueno, gogoratu, apean bideo berezik gehiago izango dituzuela laster bai. Muxo erralde bat eta laster arte.